Erabakia, berez bere garaian, borroka armatua behin betiko bukatzeko emaniko urratsen segida logikoa eta koherentea iruditzen zait. Esan nahi baita, behin erabaki hura hartuta, etaren egitura ororen desegitea eta desarmea direla etor daitezkeen eszenatoki bakarrak. Herri honek eskuartean duen askapen prozesuan urrats erabakigarriak egite aldera, galdera hauek zorrotz erantzun beharra dago. Etaren desegitea eta desarmea interesatzen zaio estatuari eta gure herriari? Estatuak ez du apusturik egin, ez da egingo ere. Bortizkeria, beharrezkoa zaiolako herri honi hitza eta erabakia ukatzeko. Estatuak alarma gorri guztiak piztu ditu, eta momentuz denbora irabaztea du xede bakarra. Horretarako immobilismoa praktikatuz, eta susmoa dut ez dela estatua agente bakarra denbora irabazi nahi duena. Euskal Herriaren kasuan, denbora irabazte horretarako ondorioen agenda erabiltzen ari da, helburu bakarrarekin, ez piztea Euskal Herrian, Katalunian piztu den moduko prozesurik, hori da bere xedea. Ezkerra Abertzalearen estrategia aldatu zen egineko lana izugarria eta gogorra izan zen, tentsio handikoa, orain, hainbat gauzaren inguruan izugarrizko frivolitatearekin ibiltzeko. Gu, etika iraultzaileaz mintzo gara. Etika bakarra ez dagoelako, errelato bakarra egon ez daitekeen bezala. Beraz, faktore etikoak kontuan hartu gabe, autua egin genuela dioenak ez du egia esaten. Arrazoia simplea da. Euskal independentismoa ondorioei begira dagoen bitartean, ez du prozesu independentista martxan jarriko, eta ondorioz, ez dio estatuan bigorren fronte bat irekiko Kataluniakoarekin batera. Euskal preso politikoek gure herriarengandik babesa eta maitasun handia jasotzen dugu, baina aldi berean, presoak eta Ezkerra Abertzaleko kideok gure herriari zorga zaizkio, eta zentzu horretan, aitortuko dizut, gure herriak aspaldi planteatu zizkigun aldaketak, agian ez ditugula beharrezkoa zen azkartasun eta inteligentziarekin betetzen jakin. Horrek ere, autokritikarako beta eman beharko liguke, gure herriari hori ere zor diogulako. Gure estrategia aldaketarekin, testuingurua hankaz gora jarri eta konfrontazioa eremu politikora eraman genuen, bere helburuak suntxituz. Hori ez digute barkatzen eta horregatik gaude preso. Bere garaian, estrategia aldaketek lehen irautza suposatu batzuen, orain, bigarrenari heldu behar zaio. Gure kultura politiko aldatzea ekarriko duena, alegia. Soilik, horrela lortuko dugulako independentziaren proiektu eraberritua sortu eta horren aldeko gehiengo sozial sendoa osatzea Euskal Herrian. Badakit, sorturen Kontseilu Nazionala horren inguruan gogoeta egiten ari dela eta ziur naiz asmatuko duela. Garai heldu zaigu, pentsatzen hasteko, askapen prozesua osorik eta bururaino estatuarekin inolako akordiorik lortu gabe egin beharko dugula. Izan gaitezen errealistak, hemen alternatiba bakarra independentzia da. Oso garbi eduki behar da lan instituzionala oso garrantzitsua eta berrezkoa izan da ere, ez ditugula lortuko gure helburu nazionalak eta sozialak soilik eremu horretan egiten dugun lanarekin. Oraindik ere, bide luzea egiteko badugu ere, estrategiaren aldaketa eta aliantza herritar zabalak egitean, EH Bildu, bete-betean asmatu dugula esango nuke. Hutsak arestian aipatutakoak dira, hots, estrategia berriari iraganeko molde eta eskema politikoekin erantzuten jarraitzea. Horrek, duen potentzialtasuna asko mugatzen duelako. Orain, kohesioa baino gehiago ilusioa eta pasioa behar dira borroka egiteko. Badakit, sortu horretan ari dela. Norbaitek gaur, galdetuko balu, zein zen estrategia aldaketarekin bilatzen genuen helburua, honela erantzungo nioke. Alor nazionalean, Katalunian egiten ari den prozesua egitea, eta alor politiko-ideologikoan, edota antolakuntza ereduan, 1978an Herri Batasunak martxan jarri zuena. Aurrera begiratzeko garaia da, eta ez atzera. Zentzu horretan, Ibarretxek eta Inigo Iruinek argitaratutako gutuna, txalogarria ez ezik, eredugarria iruditzen zait. Hori da bide. Nik,
Halako prozesu baterako oinarrizkoak diren lanak dezente atzeratuak ikusten ditut Euskal Herrian. Besteak beste, oraino, 21. Mendeko proiektu independentista eta ezkertiarra marraztu eta eraikitzeko eztabaida herritarra abian ez dagoelako. Mugimendu horretan buru belarri ari direnei zerbait esango banie hau litzateke. Ez utzi inori soilik herritarrena den agendan esku sartzen, izan herri eta inolaz ere ez alderdi. Gure estrategia orokorraren ardatza prozesu independentistan jarri behar da, eta ondorioen agenda hor kokatu. Guretzat azken helburua garbia bada ere, 7 lurraldez osaturiko Euskal Estatua, kontuan izan behar dugu hori lortzeko hiru erabaki esparru errespetatu beharko ditugula, EAE, Nafarroa, Ipar Euskal Herria. Aldaketaren blokeak gehiengo osoa lortzen badu, orduan ere ziur naiz estatuak aldaketaren ordez aldaketatxoa egiteko PSNren pieza mugituko duela, UPNren alternatiba izango den gobernua osatzeko. Hori bai, zenbait baldintzarekin, EH Bildu aztertzea eta Nafarrei hitza eta erabakia ukatzea. Euskal Herrian modelo sozialista propioa eraiki behar da, non euskal jendartearen ezaugarri kultural, soziologiko eta sozioekonomikoak kondutan hartu behar diren eta haietan oinarritu.